Egun, bi liburu irakuriko ditugu. Hasteko, boskote hauean, Marie-France Pincet egina. Bost ziren hauean. Bost. Bost ziren. Bost. Oean. Eta txikiak erantzuen. Bultzatu, bultzatu, egin bultza. Eta denek, bultza egin zuten. Eta oetik, bat, jauzi zen. Lau ziren. Lau, orain oean. Eta txikiak esan zuen. Bultzatu, bultzatu, egin bultza. Eta denek, bultza egin zuten. Eta oetik, bat, jauzi zen. Iru ziren. Iru, orain oean. Eta txikiak esan zuen. Bultzatu, bultzatu, egin bultza. Eta denek, bultza egin zuten. Eta oetik, bat, jauzi zen. Bi ziren, bi orain oean. Eta txikiak esan zuen. Bultzatu, bultzatu, egin bultza. Eta denek, bultza egin zuten. Eta oetik, bat, jauzi zen. Bera, bakarrik, geratu zen oean. Oean, bakar, bakarrik. Eta txikiak esan zuen. Hoppala! Ondo lo egin! Bigarren liburua. Malkoak. Sibyl Delacroix egina. Batzuetan, bihotzean, min, daukagularik, begiek gainezka egin, eta negarrez hasten gara. Edo nork egin dezake negar. Neskek, mutilek, helduek ere egiten dute negar. Noizean behin, baita krokodiloek ere, azal gogor gogora edukiaren. Badira negar egiten duten zuaitzak ere. Negar egiteak garbitu egiten digu barua. Badira malko epel xamurak beren kasa iristatzen direnak kanpora. Malko berroak, soin bihurtzen direnak gehitxo zirikatzen gaituztenean, eta negar malko isilgorriak barurantz isurtzen direnak. Badira, inori erakusteko malkoak, eta eskutatzea, nahiago ditugunak.
Malkoek, azten laguntzen diete lorategi sekretoi. Zoragarriak dira. Malkotxoek, gatz gustu pitina ematen diete masailei. Eta malkotzarek begiak gorritzen dizkigute. Malkoak, isuri eta isuri ari garenean dena arrastaka eramateko moduan. Orduan, komeni izanen da beso batzuk topatzea, ahi heltzeko. Tira, pasatu da. Isuri malko bat, isuri bi malko, gorputzeko malko guztiak isuri. Eta orain, argindurik prest gaude. Kanpora itzultzeko!